Zeitz Fest Gaztea. Eta 48 minutu eta oraintxe gure atzean eszenatoki handia hasi da biberratzen modu batera esan dugula. Zeari da pasatzen, hasi da Merina Grisen zuzenekoa. Txalo, Merina Grisentzat zuzeneko soinua, zuzeneko musika, zuzenean gu oraintxe eta gure negozioa, gure businessa, baina poliki bukatzen hasita, ze 11 minutu faltatzen zizkigu, esan bezala arratsaleko 5etan gure seta hau jaisteko, txapatzeko, baina, hau horrenik ez da bukatu, besteak beste oraintxe gurekin eseri baita, Izaro, hola! Gaixo! Hola, Izaro! Zer modu! Oso ondo! Hemen esperientzia supersónico ondan. Bai, apegaz, borromba handi ondan. Denaz lehen da, ia esan dut Gabon! Bai, ez dut jakin zer duzu. Jongik eta biok ja bializ esan dugu egunon. Oituta gaude hemen egunon esatera. Pentsatzen dugu ja tensio guztiak bintzat askatuko zenitua. Bai. Onjan hau, zuzenien hogera juteko moduen. Bai, perfecto. Hemen, Izaro, hemen pantalla batean ikusi dugu zure kontzertuaren hasiera. Eta te ha pasado lo mismo que a mí. A ver. Bai, es que ni etorri naiz con una chamberga pizkada más arrigada. Claro, es que no la barrura zoazen enakero kendu beharra, ¿eh? Claro, se kanpoan beroa hien dago, baina hemen freskito. Horregatik. Nirekin Rebekita. Nik hor dakapak ez deitzen, ez da jakitxeri. Bai, egia da. Bueno, Izaro, ze moduz, ze sentsazioekin geratu zara. Loiteko gogoaz bai, oin esatuzu, baina kontzertua nola junda. Kontzertua itzel, egon da kriston jente pilue, baina kriston pilue, da, normalien inearekin urtetzen za, baina entzun dut hainbesteko sarata, haurek kantatzen, esan dutela kendu ingo jutzen, nahiago entzun, hemen pasatzen da bilen, Nirvana hau, ni neu entzun baino. Eta, izan da, sora garxe, kriston guai, Zepolita. Egingo dizut galdera bat, nik ere ez dakit ze galdera egingo dizut garzegazki, baina nire izpentsatzen behiratu zaitut orain. Eta oso ondo horatzen naiz, guk behintzat zuri Gaztean egin genizun lehenengo elkarrizketa hura. Benetan? Duela, esan zidan, txurruk esan zidan. Bai. Teile, badukot lagun bat, maila bikue, kalipaitzen dau, maja, eta etorri egin zinen. Orduan zinen, Izaro Andres, neska maila bitar jator bat, eta orainari nintzen zuri begira, eta ze planetatan bizi zara zu orain? Da galdera, galdera. Behitu, orain bizinaz lur planetan, bai. Eta gustora asko. Egiz eta bizi izen nintzela olako 0 de enero limbo baten, denbora tartetxo baten, lurraren bila. Berez nun hobeto baino hemen berez, naiz eta danok martera eta ez dakiz ere hemen. Eta oin bizinaz oso gustora. Oin oso gustora bizinaz. Eski, ari zara epika egiten, ari zara historia egiten, ikusi besterik ez dago, zu pasatzen zaren tokitik ze arrasto geratzen den, ze areto, ze antzoki, ze toki bete dituzun, eta ez da bakarrik bete, kopuruz, baizik eta kalitatez ze sortzen den zure inguruan, zure kontzertuetan ze giro formatzen den zurekin publikoarekin, eta pentsatzen duzuk zorionekoa behar zenukela hori guztia bizitzea tokatu zaizulako, bizi ahal izan duzulako, bizitzen ari zarelako. Bai, gainera niretzako justo 0 de eneroko kantak badiela mendiaren igoera pixkat, goraberatsu hori islatzen daben disko bat, eta jotzi ez dakizen bat denbora daramadan hemen, eta derrepente entzutie horroaka publikoa zurekin kantatzen ez, zure igoera eta zure jeitxiera hori, niretzako hori da mendiko bista, menditik begiratzen duzun momentu hori, desatez, ostras, hau dana ikusteko igonaz nion naino. Zer eman dutzu baita ez dakite diskoak eta kontzertuek, oingo kontzertuek? Ni kontziliatu naz, bizitzakin da pixkat hartu daudanak zentzue. Egia da, 20-30 urte tarte hortan hasi naz niontara, eta bizitza pertsonal baten 20-30 urte kritikoak die. Oso aldakorra da gainera. Hori aldaketa hori bizitzea edo pairatzea pixe batera, mediatikoki aktiboago egoten, eta zu kanal bat zabaltzen gero eta gehiago, sortzeko eta konexio bat egoteko zu zabaldu behar duzu kanal bat, doala kanporaka, baina doala barruraka. Orduen hori dana nola egin bizitza bertan galdu gabe, ez? Eta orain arteko hori guztia jakinda, zuk haunditan ze izan nahi duzu. Hori esan behar nuen,
Claro, orain lasa ikusten zaitut oso zure lekuan. Nik ikusten zaitut oso azke, bai. Ikusten dut, ez zaituela preokupatzen ze gertatuko den aurrerago. Ez dagoazu presio bat hor goian mantentzekoa, ez duzu... Ez dekot espresiorik, espresarik. Espresarik. Nik haunditan nahi dut izan zoriontxo. Ja, Olo! oso da. Eta hori non ikasten da? Nik uste Pues hogeita hamar ez da txarra, ikasten azteko, ja, bai. Ostras. Bai, Bukatzeko esango dizut gauza bat ikusten ez dena. Aurten esan dit lagun batek begira, badakizu zer hasi naiz lanean izarorentzat, eta izan da inoiz hartu duan erabakirik onenetako bat. Benetan? Bai? Ze gero esango dizut nork esan zian, Baina aritzen da, zure orbita hortan aritzen da lanean, eta berak esan zian, ostia, inoiz gutxi edo ia sekula ez dut ikusi persona bat, gauza guztiak, noski, berak egiten duena, musika, baina baita bere lana ere, bere zuzenekoak, bere kontzertuak, eta jendea ere, bere inguruan mugitzen den jendea, horren ondo zaintzen. Bai, ze ona. Hori esan didate lau bat esan dit, Esan aldotzen gauzari politena. Bai, niretzako bai. Nire lantaldi, bada niretzako nire lantaldeak lortzen dau nio gotea lurrien konektatuta, niretzako nik ez deko zentzurik ez bada kolektiboan. Orduen, egia da bindekotela lantalde bat asko maite dodana, eta oso libre sentitzen azena. Vamos juntitas. Eta orain ze, benetan lotara zoaz edo geratuko zara? Lotara, seguro. Hola, ez, da pentsau ez. Zer ikusiko duzu kontzertu bat edo beste. Bai. Total, gero ja ez du inork txekeatuko, izarok azkenean beste zer ikusiko duen edo. Bai. Zugeratu ondo modu guztiarekin, bai, itxi arte, txapatu arte. Hemen ordubiak arte, pan. Eta gero, hau izten dutenean, joango gara tequila batzuk hartzera limoiarekin. Hori da. Izaro, eskerrik asko eta segi hortan. Zuei beti. Mila, Eskerrik asko, Izaro. Save Fest Gaztea. Zure musika